Kaixo, ongi etorria. Angelua baldin bada 360 gradu baino gehiago, ze gertatzen da? Nola izan daiteke hori? Buelta osoak ditu 360 gradu. Gehiago posible da? Bai, zergatik? Birak ematen dituelako. Bi bira, hiru bira, lau bira terdi, eta abar. Orduan, adibidez, baldin badugu 1500 gradu, bira batzuk eman ditu, eta ikusi beharko litzateke nun gelditu den jakiteko bere angelua. Hori nola kalkulatzen da? Lehenengo egin behar da zati 360. Buelta bakoitzak dituelako 360 gradu. Orduan, egingo genuke horrela, 1500 gradu zati 360. Guk erabiliko dugu kalkulagailuan tekla bat, hau da. Hola egiten duena. L luze bat bezala, hemen dago. Ez dakit ikusten duzun. Hemen ere, egon daiteke, gertatzen hemen ezkutuan dagoela, arroxez dago, ezta? Orduan, tekla honek zer egiten du? Guk jartzen badugu 1500, gero tekla hau, eta atatzen badugu zati, ez? 360, hau gertatzen da. 1500, ematen diot honi, 360. Begira zer gertatzen den. Ematen dizkigu bi datu. Eta da, zatidura eta hondarra. Orduan hemen eman digu zatidura 4 dela eta hondarra 60. Honek zer esan nahi du? 4 zer da? 4 bira eman ditula. Hau da zatidura. 4 bira. Eta 60 gradu soberan. Hau da hondarra. Orduan, zer gertatu da? 1500 graduekin. Ba, egin duela buelta bat, bi buelta, hiru buelta, 4, eta hemen gelditu da nonbait. 4 buelta eta hau. Orduan, sinua, kosinoa eta tangentea kalkulatzeko ze egingo genuke? Ba ez genuke kalkulatuko hori. Utziko genuke birak alde batea eta honena bakarrik. Hau izango litzateke berdin, hirurogeiren sinua. Hau, hirurogeiren kosinua eta hau hirurogeiren tangentea. Eta kalkulagailua erabili beharko genuke, baina nik uste dut behar bada, ja, badakizula, hauen, zenbat den buruz. Ea gogoratzen geran. Hirurogeiren kosinoa zenbat da? Pentsatu pixka bat, erdi bat, oso ondo, erdia. Sinuarena, hiru erro biren, eta tangentea zatitu beharko litzateke, ezta? Eta da, hiru erro. Eta horrela bukatuko genuke. Galdetzen diguten angelua izan beharrian horrela, 1500, baldin bada adibidez, 2142, ba ezingo genuke buruz atera orain egin dugun bezala, ezta? Baina gogoratu, egin behar duguna da, zatidura eta hondarra. Eta hortarako tekla oso ona da hau. Zure kalkulagailuak ez badu hori, pena, beste era bat egin beharko duzu. Zure kalkulagailuak ez badu tekla hau, egin beharko zenuke era hontara. Jarri zatikizuna eta kendu zatidura bider zatitzailea. Eta honek ematen dizu hondarra. Adibide honetan horrela egingo genuke, 1500 gradu hori kendu behar diogu, zerekin zatitu dugu? 360rekin. Orduan, izango litzateke, 360 bider atea zaigun zatidura, 4 dela, 4 bira. Orduan egiten dugu 4 bider hau eta kendu 1500 hori. Zenbat atatzen da 60? Pixka bat zailagoa da, ez duzunean tekla hau. Baina nik uste dut ulertu duzula, ezta? Ez baduzu tekla hau nola egin. Egin biderketa bat eta kendu zenbaki osoari, gradu osoari. Hola jakiten dugu zenbat diran sobratzen diren graduak. Ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!